On Jose Maria Arizmendiarreta Mondragon Unibertsitateko fundatzailearen balioa transmititzeko Arizmendiarretaren lagunak elkarteak honen gogoetak kaleratzen ditu euren webgunean. Gogoeta hauen inguruan hausnartzeko belaunaldi desberdinetako bi kide elkartu ditugu. Nik uste bezala akzioan zegoen pentsalari bat, beak pentsatzezun, visualizatzezun, eta gero guzti hori egin egiten zuen. Orduan, horrek ere ematezion bere mezuari beste indar bat, askotan pentsalariak pentsatzen dute, edo esaten dute, etorriko da hau, edo etorriko da bestea, baina beak akziotara eramatezun, eta sortu zuen, azkenan Mondragonen ezagutzen den gauza asko sortu zian bere bizio horretatik, ez? Niretzako, eta aplikagarri baita ere, edo aplikatu inberkoen gauza bat da, personak koherentek izatie. Hau da, arek, bai sermoietan, bai eskolan parte hartzerakoan zuzendaritza kontziluen, edo tal, pasatzen zizkigunen zenbat balio, ez da? Baina, ikusi ezkero, bera ezala horrelakoa, nahiz eta esan, edo pentsau, ez genion kasurik egingo. Eta hori da gauza bat gaurko gurasoi, irakaslei, enkargauei edo zuzendariai kooperatibetan eta edozein entidadeetan. Ero politikareai eskatun behar zaiena eta exigiten behar zaiena. Hau da, predikatzen baduzue zerbait, nahi baduzue pasau transmititzia balore batzuk, bete behar duzue. Bera persona zeuke bere proiektuen erdi-erdian, persona eta komunitatea. Arizmendiarretak esatezun pentsamenduetako bat hori izan ez, primero necesitamos kooperatibistas, lehenengo kooperatibistak sortu behar ditugu, gero kooperatibista horiek kooperatibak sortzeko. Orduan, zen garrantzitsua den jende horren formakuntza, jende horren balorea, jende horren pentsatzeko era, gero errealitatera eramateko enpresa munduan, edo kooperatibetan, edo lanean ez. Dauzkagu miek. 3 urteko miek, azten diez ja ikastolan, edo eskola baten, ez da? Komunidade txiki baten. Ume horre dauko auzo bat, edo ikastola osoa baita ere, beste komunidade bat. Dauko gurasok beste zelula bat. Eta juten zara aurrera, eta sartzen zara ja eskola bater, eskola 14 urtekin, edo 16 urtekin, edo tal, eta bizi izaten gara, dano berdinak izaten. Inork ez dauko botere gehiago beste baino. Normaltasunez bizi bagara, lanera juterakoan be, izan beharko litzateke gauza bera. Osea, hor problema da, formazioa nola enfokatzen dugun. Hau da, sortu behar die, txikitatik balore batzuk, balio batzuk, jun pixkatoie zabaltzen eta onditzen, baina kooperatiba ailegatzea izatean, nik uste nahiko erreza dela, eukizkero irakasle on batzuk. Nik uste zaila dela gaur egungo gizartean eta nola antolatuta gauden ikusita, jendearentzat ez da erresa oso komodo bizigia beste bizitza eredu baten, ez? Eta nik uste dut gaur egun gazteriaren artean dagoela mugimendu sozialerako kriston indarra eta pila bat gauzengatik egia ateratzen kalera, egia borrokatzen, eta oso garrantzitsua da, baina igual ez dugu lortu, beste mezu asko lortu ditugu gure ganatzea eta horrengatik indar egitea borrokatzea, baina igual kooperatibismoa edo baloren asuntoarekin ez dugu lortu gazteen ganain modu zuzenean iristea. Eta badau poeta espainiar bat esan zuna, nola esaten zuen, cualquier tiempo pasado fue mejor. Ni ez nau ados. Ez, diferente izan gara, lehenguak eta onguak, ez da? Baina gaitasuna daukagu danok izateko nahi dugun personak ataratzeko, ez da? Euki behar dituzu balore batzuk martxan jarritea, ez da? Gehiago ezin dugu esan.